ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Bueno, atzaldeon eta ongi etorri Gamerauntzian laugarren denboraldiko 17. atalera, ja 75 atal guztira, ez da gauza gutxi. Eta badakizu astero Gamerauntziaren Twitch kanalean bosterdietatik aurrera, bertan zuzenean parte hartzeko aukera izango duzue, eta gero naiz irratean igandero 8:00 aurrera FM-an nola ez. Baitza, ostegunero, sortziretan, berrerako txapa irratean berriro gotako da, eta badakizue aurreko astean esan ginoan bezala, daukezu aukera ikusteko Peertuben edo YouTubeen, eta baita beste podcast plataformetan entzun gai. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko, gamerauntxia.eus webgune daukazue, eta Telegramen Gamerauntzia kanala. Eta nerekin betiko bezala, Aritzo Diriozola, talanden uzueta, aupa, ze moduz? Aupa, hartzaldeon, bai. Aupa, hartzaldeon. Ondo, betiko martxan, no, zametik. Bai. Albisteak, esan. Ezaten joan entzundet zuek uda tropikalean zabiltzatela. Hemen ez da uda tropikali baina. Ez da gozo uda tropikalik, suerte txarra. Pero suerte ona, ez da git, Nik uste suerte ona dala. Oso sanua dan, ez? Bai. Denbora guztian, aldatu. Bai, ez, esaten nindoian, albisteak badarela, albisteak berriak, baina batzutan sarrak berri, eta, ez, ontsa ikusiko dugu. Ondo pentsatzen bajatzu, hasiko ga zuzenian, eta albistetara pasaukot. Ederto, bai. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, Lander, hasi. Eskeraziko albiste honaka, segiz izan, aurreko erratxaian komentetan gendun, ez? Bideojokoen industriako langileek bizidaben egoera gogorra, ez? Euki gendu albiste baten. Eta, 2008 kaleratxeek asaz izan, eta holan jarratzen dugu urtarrileko azken egunetan bebai. Microsoftek eta Riot Gamesek, bizek, kanporatxe sorta parrizek iragarri da bez. Lehenengo eta ben Microsoften aldetik Xbox, Activision Blizzard eta ZeniMax, ez? Hau da, Bethesdan talde nagusi zen. Horren iruren lantalditako ISE 2000, 1900 langile kanporatuko da bez. Eta izango da, Microsoften plantilla osoan 8%, ez dela gitxi, ez? Microsoftan erraldoiegaz. Eta azken finean, bertan agertu da Phil Spencerren, Xboxeko arduradunen mesue, langileen artien zabaldu dabe, gero David Diekaz eta harremanetan jarri dire. Eta, Spencer edinionez, ibil dire lehentasunak definitzen eta gain jartzen dizen eremuek ez, identifikatzen. Eta horren arabera, erabaki dabe, gaming arloko plantillaren tamaina murriztie, aipatzen dugu ez, euren taldie gaur egun osatzen dabela Xbox barruen, egota 2000 pertsonak, eta hortik 1900 posturi eragingo dutxola arabakizek. Ez dakitzez, hori kopuru osoa aipatziena osoa proposa izan da negiz izan. Ezen moten dugu hor da bizela purruetea aitzaki moduen babitxu zan dizan gure taldi eta hortik jentik endu behar dugu. Baina, bai aipatu behar da, kaleratzien artien karguan dizek egon dizela, batzuk igual erdi aurre ikusten gendu zen arren, esan guratxuena Mike Ibarra Blizzardeko presidentiek, bere postu itxiko da bela da. Hau bera agertu da ez, berbaitzen, aipatzen ibilbide luzioki da bela, eta oso posik amaitzu da bela Xboxen, eta Blizzarden bertan. Baina, hori azkenien, apurbete korporatibismo aldetik emoten da mesu hori da, ez da. Ze besta aldi dekogu, ziurgabetasunen aldie, pasan bari ostiralien, kometetan Jason Schreier kazetaritzek, Xboxeko langileek bere gana jobiela galdetzen, ez? Ia badaki zen nortzuk dizen kalderatuko dizenak, ze eurek ez da bela jaso abizurik, orduan danak egon dizela hor, ez? Zalantzakaz eta komunikazio eskasa nagusi zen da. Kanporatzien, kaleratzien albiste honetan. Eta epatu dabe, Xboxen aldetik, Blizzarden prestatzen ibili diren bideojoko handizetako baten garapena eten da bela. 2022 aurkeztu bien Odyssey detxe izan biziraupen joku bet. Alako ilustrazio batzuk erakutsi bi esan bakarrik, izan egon askorik egiz izan.
mundu fantastikoa sartzen zen, unibertso guztiz berri bet, baina bastogo ikusko, ja guztiz alboratu da dela moten deu. Eta horrez gain, bukatzeko, hau niko ustot ez dagoela baieztatute, baina hainbat kasetarik eta insiderrek aipatzen dabe, Microsoftek Xboxen jokuek fizikoki kaleratzi arduratzen den atala edo esparrue itxien dabela moten deu. Orduen, ametik urte batxetara behintzet, komentetan danagaitzik esken duzen ikusko joku fizikoak, ez, Xboxen aldetik. Egiz esan, apur eta horre ikusten gendun erabakize da, ze oin hilabete batzuk, Activision Blizzard erosteko alegin telebizirenin paizetan eta bar, hor komentetan zen, alako txosten bat urten zen Xboxen urrengo etorkizuneko kontsolakaz, zehazki Series Isa eta Esen modelo barrizek, eta horrek ezpien eukitzen ja disko irakurgailurik. Orduen egiz izan zorrumurro hau kontuten hartzekoa da, eta moten dugu, hori ze, epatu dana, agurre esango dutxila joku fizikoari Xboxetik. Azkenekotik lehenengora komentatu zordenean, fizikoki kaleratzeak, jolasanak entzea, pixka zentzua badauka, egunero merkatua digitala era gehiago doa, are gehiago Microsoften plataformetan, Game Passa egonik. Eta, pena bat da, baina ulertu ezaket, naiz eta ez konpartitu, enpresa baten ikuspegi guztiz ekonomiko batetik, fizikoan argitaratzeak behar duen logistika guzti horrek daukan kostuak zai egiten duela justifikatzea hortik irabaziko denarekin. Ez hori bakarrik ez, Aritz, azkenien urtietan digitalakin jerartun deu, eta azkenien digitala ez da bakarrik zuka epatzen duzun kostuena. Gero kontuten hartu behar dabe bai, Xboxen dendatik saltzen dan edozein joku, bardintxo Xboxena izan edo ez, horre 150 kobratan dabela Xboxekoak. Osake hor beste arrazoi bete egongo datzen, ez? Bai, hori ere bai, azken finean negozioare gehiago daukate. Bai, gasto gutxi hau, etekin gehiago, eta buru ustea be gutxi hau, eta gainera normalean, fizikoaren abantaia normalean da, bigarren eskuko merkatua. Eta bigarren eskuko merkatuak abantaia ematen dutza erabiltzaileari ez enpresa handiei. Orduan, eren aldetik jokaldia garbia da, bai. Ez gera zango harritu iten geanik aukertatzea, ze nik uste aspalditik aurre ikusten genila gertatu zitekeela. Eta, gauzak aldatu iten dira, batzutan onerako, askotan txarrarako, eta... Baina, gero entzuten dozu hori, jokuak ez diela guriak, ez, fizikoan plataforma batian darela, oitu inbiako gala hortara, eta hori be, ostia. Bai, horren arire Ubisoft izan be bai, ez, apurten bere Ubisoft Plus arpidetxe gaitxik, bertara joko da bela geroz eta geiza, horregon dire, justo Baldur's Gateeko garatzaileek eta horrez tabaidatxu batzuk, lizkarra batzuk. Neko interesgarrizek egiz izan, baina bai, hori da beste arrazoietako bat, ez da, ja jokue, apurke, guriek izetiri itxiko dutzi, egiz izan fizikoan eukitzek besteu zer ziurtatzen, ez? Beti aldagoen lotute, plataforma edo zerbitzu batera eta hori desagarratatzen danien joku egaltze edo... Beira, azken egunetan atera da, The Crew jolasaren zerbitzarek uste itxi behar dituztela, eta zerbitzariak iriki gabe egon da, ezin da usten nonbait jolastu jolasera. Eta ez dabe askatuko zerbitzari lokal bat montatzeko aukera dolako zerbait? Ez que... Dudo mucho. De hecho, uste tepaite gitara ikustela, demanda... Zea, masibo bat, kolektibo bat egiten nahi delako. Ez que zentzu guztia dauka. O jartzen dozu baldintzak, nik ezin dute hau soportau, baina bat domaten nahi baldin badau, bentsat hartu hau, pakete hau eta aurrera, ez? Inkluso zu lokalian bakarri jolastu alizateko, igual esatuz, ez dauka inolako, ez da entreteni garria, baina bentsat zure jokua da, eta duko ez aukera hori, baina joder. Izten dutzu, dezen bat pasatu da The Crew asizanetik, urte bete, bi? Ez gehiago. Lehenengo originala, Lehenengo originala. Vale. Ezan hori, bosturte. Orduan From Software bezala. Hori da. Bai. Ulertzeko da azkenin, ez? Ez da exactamente iguala. Azkenian Dark Souls bat disfrutatu zen que online barik. Egia da, ez dela, badauzkala gauza batzuk, ez? Galtzen dozunak, baina, bueno. Eta, lan postuenai dagokionez, ematen du zoritxarrez
aurreko batzutan, hainbeste estudio esan ginuzela, orain, jada estudio oso handiak hasi dira etortzen, Xbox, Activision Blizzard, eta Zenimax, itxura dauka gainera estudio gehiagotara zabalduko dela, oraindik beste handietara. Bai? Eta jakin nahiko nuke, esan dezakegu, informatika, azken finean informazioaren zientzitako relazioa daukaten. Bueno, ez guztiak, porque arte diseinatzaileak eta egon daitezke arte, baina, bueno, hau gauzera den fenomeno hau bideojokoen industrian soilik gertatzen nahi dena, edo adibidez informatikarekin, edo bideoprodukzioakin, animazioakin diseño grafikoa, eta holako danetik, ez? Hoien enpresakin, hoietan lantzauten enpresakin berdina gertatzen dagoen. Adibidez, Pixar edo Disney edo horrelakotan. Entzuten da lana dagoela, ez? Informatikan orokorrean. Eta, inteligentzia artifizialak lana kentzen dau, lana ematen dau aldi berean, igual gehiago kendu, ez? Hori ere guztua jakin nuke. Ea, honen atzean, jakin nuke, ea bi arrazoi egon oteitezken honen atzean. Bat da, Damian zuk izan duzuna, adimen artifiziala, azken urteotan ez, batipat azken urte, edo bi urteetan egon den boom horrekin, zeakin, lenguaia modelu handiekin, ChatGPT, Stable Diffusion eta guzti hauekin, agian horiek lana aurreztu dezakete, eta orduan enpresak egin dezaketena da, lau langile bota, lau programatzaile, edo lau arte diseinatzaile bota kalera, eta horren ordezartu tipo bat erraminta hauek manejatzen ondo dazkinak, eta orduan lau egin postua kubritu, ez dakit. Eta beste bat baita ere, aurrekoan komentatu genuna. Orain azken denboran entzuten hasi gea lehenengo sindikatuak sortzen ari dela langileen artean. Ta egian baita ere izala izkela balako reprotxe bat, ez? Hau da, sindikatu sortu dituzte, oso ondo, dano kalera zuzte, jende pila kalera zuzte. Nik uste dut gehiago dela, komente gendun, hirugarren aukerina, ez? Ja horren beste hasi dizela batezbe enpresa handizek, horren beste proiektu dekizela esku hartien, da jasen da ezela danak kudeatu, ez? Hori da beste, albisteko beste protagonistien arrazoitako bat, Riot edo Riot Games, ez? League of Legendseko sortzaileek 550 langile. Rito lagunentzat. Rito? 550 langile kaleratuko da bez, lantaldien 1,11. Eta, bueno, erabakize, esaten da benez da, jokalari zen esperientzian impactu handizena dekien eremuetan ardazteko. Behar izanezko erabakize dela dinoia, hau da, beste proiektu txikizau edo ez horren esanguratsuetan diru eizten ibili dizela, ez? Batez be, Riot Forge marki bertan bera geratuko dela dinoia. Ez badakizun zer dan, hone batez behin da bez, League of Legendsen spin-off jokuek. League of Legends Stories azpititulu egaz, Ruined King, Hashtag Mayhem, Song of Nunu, The Mage Seeker, aurten beste bat kaleratuko dabe. Horrek etxen bizan beste estudio batzuk kontratu du, asko, de hecho, espainolak izan dire, eta eurekaz beste mota bateko bideojokuek sortzen egon dire, ez? Horrek ja desagertu ingo dire guztiz, eta ardaztuko dire, batez be, euren bideojoku nagusiz dan, ez? Horrek babesten eta elikatzen ibiliko dire. Hau da, League of Legends, Valorant, Teamfight Tactics, eta Wild Rift, aipatzen da bez. Eta gero bukatzeko, Legends of Runeterra karta jokuek, ez teu ez, bide barrein jarraitzuko, aipatzen da bez Riotetik, argiratu zutenetik, erronka finantziarioak eduki dabe honegaz, eta orduen bizirik mantenduko dabe, baina lantaldien murriztute. Orduen ikusten dut, ez, hau dala purbeti da orokorra, zerk funtzionaten deu, zerk emoten deu diru piloa, horretan arradaztuko gara, eta beste dana kanpora. Eta hori gabizela ikusten beste enpresetan be bai. Riot Forgeen inguruan, esan ditugu jolas horietan, ez dut errespetua faltako, baina esan dezakegu jolas bastante eskaz asko atera ditula Riotek. Orokorrin oso honak izan dira, Ruined King, Nunu, The Mage Seeker, Hashtag Mayhem kendute, izan dela puruet mugikorratarako alako Endless Runner bat, erdi, bueno, ez txarra baina, bueno, beste bigarren mailako esango dugu, beste hirurek oso balaro ona jaso da bez, eta... Nik alderantz Teamfight TFT tope dago. Bai, Teamfight Tactics mantenduko dituzten lauen artean dago. Bai. Bestiak esaten ditzozu. Song of Nunu nik oso ondo entzun dut,
Ba, nik ez, justu alderantziz. Bueno, Bai, orokorrien, ikusko guz apur bete baita ere ze komunitatetan behitzezu. valorazioak eta bar. Baita. Eta gero, claro, jende justo kasualidades esaten badatu 3 pertsonak, eta 3 horri jako gustau, baina egia da, orokorrian, naiz eta grafikoki ez izan igual kristona, gero jostagarritasun aldetik eta mekanikak eta dana jendea oso posik dagoela uste dut, esango norekin. Lander, galderat, egingo dituzte murrizketa hauek afektatzen dio egiten ari ziren borrokako jokoari The Project, ez? Ez da bai batu, baina ez dut uste horreri zer egingo dut nik hori aparte jungo zan. Eta MMO-ari? Ez dare, ez? Ez dut uste ez da bai batu zer horrena, bentset. Osa, nik uste Riot Forge zala batez be, joku txikizena, ez? Bari, batu duzue grafiko kizirela oso handizek, azken finean, proiektu oso txikitzu zirelako. Baina Valorant sartu da, behar. Zela? Valorant, ez da dokumento? Ez da dokumento Valorant? Bai, baina horrek mantendutzen dire, Mantentzen diana League of Legends, Valorant, TFT, barruan, ez? Ez. Horrek aparte. Vale, horrek gaitik esaten dut. Ba, justo beste batzuk ez ditu aipatu egiten, ez? Naiz eta ez izan Forge. Hori. Horrek jarraitzuko da bela, suposatzen dugu, bai. Imaginez Bai, proiektel bentsete jarratxai epidekoz, ikusten da, jenti esain da bela, orduen, ez dut uste holan porrolan hilko da benik. Batez beha urte asko deko zen proiektu dalako, aunque hori izan laik beste arrazotako bat, urtelarri egoti ez, tekinek emon barik, bakarrik zuloa hitzen hor ekonomikoa, eta horren arabera joku asko bertan bera garatuko ziren azken finien, ez? Ez da gira, baina, Rito batek... Riotek irabazten duen diruakin... Rito batentzat, olako estudio baten zuloa jasan ezina da? Ez dut uste. Baina igual da hori, bai ez, behar izena dauela dine ebrek. Irakurriko dutxu eta purruete aipatze binaz. Ez gabiltza akzio dunak baretzen, edo iruilekoan irabazi zen zifrara heltzeko aleginek eitzen, behar izana da hori da aipatzen da bena prentsago harrien. Egiz edan edo ez, jabeste kontu da. A ber, ez dakit, atzean Tencent dago eta bakigu Tencentena agresiotasuna zemaiakoa da. Harritu nauna da, 550 langile kalderatzea hori 111 izatea. Hau da, Riote 5.000 langile bakarrik izatea. 5.000 pasatxo, baina. Ez datzen gehiago izango zitula. Bai, oza, karo, seguruenik honek Riot Forgeko taldi egineko txikisek izango dira, ez da ese puntutaraino aldizen hartun lantaldien barruan bebai. Ze, klaro, kanpoko estudioak ziren, ez dakiz lan zenbatuko da ben, zifra hori egiz izan. Baina, bai, ez dire egitzi da ez dire horren beste, bez kontuten hartun de bai League of Legends Valorant adibidez, ez dekien ingerra. Beste bizek igual joku oso jokatuk izan arren eta erratiboki handizek ez dire heltzen, ez? Alako zerbitzu joku handizen mailara, baina bueno, bai, ez dakitz. Eta hori ze, zifrak aipatzearen 2008en momentuz 5.600 langile kaleratu direla kalkulatzen da, orokorrien, enpresaren artien. Eta datozen astiotan, seguruenik gehiago entzungo dugu, osak ia espadagun ekarri behar besterik irratzaiora. Ojalá. Ja, baina hori justo joan zen astean esan ginoan, ia eset, eta pumba, ikusi ze bi erraldoi. Bai. Eta nik uste zoritxarrez gehiago ongo diela. Ze behin bat azten danean... Bai, apurbet ganera da, momentu eurentzat be bai, aprobetxetako, ez? Ala, dana bat bateria bilko gara kaleratzen da, orduen, ez da, prentzi eta publiko ez da enpresa baten fijetan, hori da. Baino, ez? Bai. Baina zelako triskantza, eta oin be, kanpuan geratzen da jendea, ez kriston lanpoltza potentia gongo da, sekulako ezagutzakin eta sekulako nivelakin, eta nola dagoen jende guztia kanpoan be, kontratatzea merkeago izango da, eta ez dakit, pixka jokaldi zikina bentsatzen jat. Ojalá atera den jende horrek estudioak sortzen ditu beraiek eta balio dizia beten exito handi bat eukitzeko eta etorkizuna para bat. A ber. Bueno, pixkat usten deu notizi txarrak uste ditu eta honetara juten geha. Hori da. Bueno, bigarren albizteakin ekingo diogu, aurreko albiste tristea baino hobeagoa dana. Eta, bueno, hainbat saiotan hitzeiten jardun izan gehan
zurrumurro batez, baina, bueno, hau ere zurrumurro izaten jarraitzen du, baina nahiko iturri serio edo importantea izan dezake, ze Bloomberg agerkariak argituratutako albiste batetik bai dator. Bloomberg gogoratu behar dugu dela ekonomiaz aritzen den. Munduko hori da. Munduko agerkaririk importantena izan daitekena, estatu batuarra da. Eta, bueno, Nintendo batik hitz egin du, izen ere, beraien esanetan, Switchen ondorengoa aurten 2024an kaleratuko lukete, Switch 2. Eta bueno, hori aurreratu ondia enpresako Hiroshi Hayase analistak. Piskat, zurrumurro honetan dijoazten datuen arabera, Switch 2ak 8 azbeteko LCD pantailat izango luke. Hau da, berriz LCD-era itzultzen da, lehenengo Switchan hasierako bertsioa bezala. Horrek esan nahiko luke, Switch OLEDak karredun pantaila teknologia hori OLEDa berriz ahaztu beharko ginatekela. Agian Nintendo Switch 2aren bigarren bertsio baterako gordetzen dute, ez nintzateke harrituko. Eta momentuz ez dago informazio gehiagorik, nahiko zurrumurro txikia izan da, baina jakinda Bloombergek eman diolako nahiko segurutzat jo daiteke ez, Bloombergek nahiko informazio hona biltzen baitu. Eta pentsatzen denez, lehenengo Switcharen oinordeikoa badimada bigarrena, lehenena bezala kontsola hibrido bat izan daitekela, ez? Bai, balio duna kontsola portatil bikisa eta baita ere, dok batean ez sartu eta telebistara konektatuta eglia izateko. Galderatako bat dagoen airean da, ea retro batera garritasuna izango duen, ea Switch honek balio izango duen, Switch 2 balio izango duen lehenengo Switcheko jolasetan ibiltzeko. Nik espero dut baiet, ze bestela... Ni baiet espero, eta ez dut uste horranki izartuko da nik. Nintendo igual jendea pixeta zerretu daiteke, alare asko salduko luke baino. Baina, esan izan duguna, hemen komentatu dugu, eta Landerri askotan komentatu dugu, Wii eta Wii Uan, aktian egondan batera gaitasun hori, eta beste kontsoletan be, olako antzeko generazioak eta dienean, bai egoten dela, retro batera gaitasun hori, eta... Bai, Nintendo bai jodegula, fizikora, esango dugu azkenien, bai batzen genuen horrekoan, GameCubeko jokuek Wii-zen jolastu bat ziren, Wii-koak Wii U-en, gero Game Boy zen behantzeran ez, Game Boy-tik, Game Boy Colorera, Game Boy Advancera, Nintendo DS hor asko egon da beti, eurreko belanodiko kontsolako jokuk erabiltzeko aukera hori. Eta Switchek galdu eban, ja diskoak itxitze kartutxotara pasizirilako, normala da moduen, baina ez dut uste hemen olako aldaketan dirik egongo denik, batez be kontsola hibrida odan, ez? Kartutxak erabiltzen mantendu bierko bien, kasu honetan. Orduan suposatzea dut euskarri fiziko hori be mantentzi eta aurreko belanaldiko kontsolako jokuetan ibilializetia. Kontsolaren irtera datari daukionez ez dago ez da zurrumurrurik ere. Baina, Nintendorek normalean izaten dituen tempoan arabera, azken 2008ko azken hilabetetan estrenatuko alitz, hau da, 2008ko gaunetako, ez litzateke denbora asko faltako Nintendok ofizialki anuntziatzeko, ze azken finean horrela kontsola berri bat eta generazio berri bat ateratzen dezunean, denborarekin anuntziatu behar dezu, marketinga ondaien bere eragina egiten, jaipa sortzen eta jendea diru aurrezten hasi da kontsola erosteko. Da jokuek erakusten bai. Eta jolasak erakusten baita ere kontsolaren irterakin batera aterako dianak eta proiektuak etorkizunerako. Eta, perspektiban jartzeko, jada, 7 urte dira. 7 urte 2008an nengo dira Switcha originala atera zenetik. Eta, orduandik ona, Nintendoren bigarren kontsolik arrakastatzuena izan da, Nintendo DS-ean atzetik. Asko harritu zaitezkete Nintendo DS-a izatea lehenengoa, baina, bat herrialde asiatikoetan Nintendo DS-a exagerazioa zenbat saltzen zuten. Eta ala ere ez dira PlayStation 2-aren mailara iristen, munduko salduena dana. Baina,
nire ustez zifra nahiko ez bastante, inkluso izugarri hon batean geratzen da lehenengo switcha, 152 milioi dispositibo salduta. Ba, bueno, nik uste numero batzuk diela zora menutza, egia da kontsola nahiko ona atera zaiola Nintendori. Aurreko kontsola Wii Ua zan txarra atera zitzaion bezala, ba, Switcha oso ondo atera zako. Gainera pandemia... Bai, eta kontutan izan behar da, Switchak bete da bela azken finean portatilen hegemonia hori kontsolaren aldetik, ez? Mundu guztian. Zaten dut, bestela, hola, ez dana ordenagailu bat, kontsola bat jokatzeko bakarrik sana, bere garaian Switcha bakarrik zegoa, momentu batean, ez? Eta horrek nire ustez, errebenta hoin da, herrialde askotan, ba, igual batzuk dia gehiago, ez? PlayStationekoa, beste batzuk ez dakize, igual ez etzien nahi Nintenderoak, baina momentu horretan, jendeak eukiko zen bere kontsola eta Switcha, bakarrik portabilidade hori emotezotzalako. Nire ustez, oso onda zerta zegoan bebai horrekin. Eta nik esan landara. Nik uste lortu da horregaz, publiko mota guztizen gana eltsi, ez? Azkenen finen askotan kontsola eraman garrizek, ba, bueno, hardcore gamearantzat ziren bebai, baina hortaz gain, igual publiko kasuala batentzako bebai, ez da? Orduan, Switchek lortu da bena da, alde eramangarri horregaz, kanpoko publikoa kartzi eta beste aldetik, ja, pantailatera konekteta, ez, mandoagaz, agintiegaz eta bar, joku antisekaz, ze Nintendo askotan horretan egin dugu ez da? Ez du lortu hirugarrenean enpresan joku antisek erakartzi eta hemen Switchegaz, apurri sufritzen, baina lortu dugu, ez? The Witcher deko World Doom Eternal, joku pilloa, eskenduzenak espero Switch baten egoti, eta azkenin heldu ire bertara. Orduen, danetarik bildu deu, igual apurruete falteiako bere online ezaugarrizeko betzi eta apurruete, ez, mundu irekiko bizira open joku honek, mundu leku danatan arrakasti lortzen da bizenak, ba horrek erakartzi, baina zorakari bat izan da Switch, ezke hirugarren kontsolei saldunetako ez dakitzi, eta holan jarraitzuko eguztu. Nik urrengoagaz bide hau mantentzen badaben, lortuko dabe, bide barriñe eta arrakastia. Bai, eta nik uste dut, lehengo erosi daben gehienak erosiko dara bigarrena, ez? Nik uste dut, nahiko konbentzu daben kontsola bat izan dara, ikusiko dugu, hori oso... Bai, ez da izen ez, beste... Predikzioa, baina euskalo. Beste kontsolakaz moduen egondala alako ezaugarri, zango dugu, txiki bat, Nintendo irudideziegaz, irudimentzinoak, ez? Wii-segaz, mandoa mugitzi eta horregaz joku korren inguruen. Osa, Switchen, basaugarren nagusi hori, zazta bat kantxetakoa, kontsola hibrida ezetie zaranekatuko inoz. Orduan nik uste hori mantentzen badaben, ondo jarretxuko da. Bai. Eta retrokompatibilitatea forzatzen baldin bada pixkator, osea, azkenian erosteko erabakia oso erreza izango da, jendearentzat. Nik uste berria erosteko erabakia jende askorengan pixatuko dula, Switch batetik bira salto handia dago edo ez. Salto handirik ez badago, nik uste jende askori atzera botako diola erostea. Naiz eta kontsola normalen garestia ez den izaten. Ja. Ba, bueno, azkenin 7 urte, Switch originala kaleratu zen. Bai. Orduen saltoa, ez pagagoen itiroa demoteko izan. Bai. Exitoa zitzen dugu eta baitare, kontekstua jarren nahiko nuke exituaren zati handi bat izan dela, pandemia garaia tokatu zaiola bizitza Switchei, eta garai horretan jendea etxean sartuta zegoena eta kontsola bat erostean naizunak, goratu erdeu PlayStation 5-tan estoki getzeoela, Xboxen estokare zati handi baten etzela egon, eta Switcha zaudela txurroa baino gehiago, orduan. Eta justo garai hortan kaleratu zen Animal Crossing, pilako arrakasti duki bala... Hori, exageratu izan zen. Bai. Orduan. Alan dabe, hori, nik uste dute urtea maierarako kaleratuz gero, sinesten dutela, ez? Ja, 7 urte pase dire, bada garaize, ikusten dugu Nintendo aurkezpenetan eta bar, gero ez da joku gitxia biragartzen da bizela Switcherako, orduen ja, ikusten da hor egongo dela aldaketa bat. Eta asko kaipatzen dabe, hor zurmurren artien da, segurunik egiz izango da, otxaien tokeko da urteroko Nintendo Directa, azken urtetan betin dabe otxaien, hor espien irakutsiko, hor lehenengo Switcheko azkenengo jokuek aurkezteko da bolta demoteko erabiliko bien, baina gero segurunik martxoan edo asko jota apirilen hor bai emongo zan, ja iragarpena kontsolina.
martxoan izango zan justo urte hurrena Switche originalan kaleratziena, orduan hortik seguruenik ibiliko zan. Bai, izan daiteke. Uste zute PlayStation Laun bat edo Xbox One bat baino potenteago izango dela? Bai, nik uste baietz. Nik du daitet. Ez ezagun nuke, abuzten berkoa nuke. Ba, ez dakit. Baina, garbi dagoena da, nire ustez, OLEDa esartzean estrategia dela pixka tortu da, jala, ez? Dala, presioak jaiztia irterarako. Bai, hori da. Ezkenean teknologia garbi ukiko da hobia dela, baina saiatuko dira alik eta geixen jaizten hasierako modelo hori saltzeko. Eta gero ja, pixka komponentiak eta geratu denean merkeago, orduan sartuko dabe OLED berzinoa eta berri saltzera. Bueno, hardware aldetik injartxo ez da izango segurunik horre baina gero software aldetik gorongo beritasunek seguru euko dabela Nvidian DLSS edo FSR AMD-na. Bueno, egia, teknologia bat euko deu, bai ala bai. Bai, eta gero abese puntutaraino ez dan bere estrategia, sekula ez da izan. Bueno, sekula ez da izan. Bentsat azkenen urteetan, ez da horrekin kompetitu eta gustora dago. Gero ikusi horko da, atrabitzan dian zerbait revoluzionario baiten. Adez, Wii-akin egin zuten bezala bere garaia. Nik uste Nintendo horitzen daben bakoetzen hanki sartzen da bela, Bai, nik uste kontinuista izango dela Switchan oso antzerakoa, baina ezke zer gehiago, ezke zaitu korritzen zezartu ezakezun gehiago. Wii-xa espero zinioan, ala? Eso es mi padio, eso es un espero lago zerbait, baina... Esan ez, sensore aldetik eta ez zaitu kurritzen zezartu dizaiak ezun kontsola bat gehiago esperientzia aldatzeko. Teknologia bakarra ez haut, hola, disruptiboa dana, errealitate virtuala da, baina kontsola batekin horrelekin ez du, ez dut imaginatzen nundik enkajatu dezakezun. Usaina. Jode, hori jaite mau ja... Ja premio Nobela, bertzai. Badare gauzak, hori egiten da gana, lo pasa que portatil batian nik ez da gizela ingo da hori. Ez que nik uste, olako esagugarrizek implementea zen bakotzien, hasik eran igual bai eukin da bela rakastie, Nintendo iru dimentzioak, edo Wiiko, Wii mauta eta bar. Gentien begiradak erakartzeko baliz izen dabe, baina gero urti paseala injerragatzen joan dire, eta atzera begitzute, askotan erabili bihor duzunien Wiiko estakitze elementu edo jokuren bat probe guru duzuen dinezu. Zelako nagize, Wii moteko gauzak asaztie, zelda baten jolasteko edo tanadalako ez. Justo bertan momentuen hori, badekola grasize, baina gitxira aspertu txezela, nekatu txezela. Orduen gura dut. Edo Nintendo desien bi pantalla gadibidez, osa ondu dau, baina topi erbenetan alakorik. Esto faltan botako urrengo kontsolien hori alboratzen da behinien. Bueno, poliki Nintendongatik urruntzen ga, eta beste joko baten notizia albiste batera pasatzen ga, 2024ko bigarren euskaratutako jokua badaukagu ja, Ape Out izeneko jokua da, eta Josu Igoa saleak euskaratu dau. A Short Hike, Celeste, Postal edo Minute be lokalizatu ditu euskarara. Eta bengoan, indie joku honekin datoz oso berezia da, eta, komentatuko dugu, baina azkenean 2019an, PC-an eta Switch-an argitaratu zen beatemapeko erritmo arkade jokoa da, eta oso berezia, ez? Ikuspegi zenital batetik goitik ikusitako jokoa da. Zuzenean ikusten zabiztenak gameplay bat ikusteko aukera izango dozu ontxe, baina, bestei gonbidatzen zaituet ikustera, baldin eta igual kasu honetan adin handiko baldin basate, adin txikikoak igual gurasoekin, zaetik, ez da oso grafikoa, baina nire ustez bai da bastante violentoa. Sana jotena da, ez dozu benetan ikusten, ez? Zer gertatzen ari dan, ze azkenean grafikoak ez die oso detaiatuak, edo, esango gona da, marrazki batzuk bezala diela, ez? Kolore batzuk elkar golpeka eta hola, odola asko hori bai, eta... Eta, bai, egiten da bena da, Planeta de los Simios, edo, ez? Planet of the Apes pelikulan antzera,
laborategitik ies egiten da ben gorila bat ero tximino bat kontrolatzen dugu, eta kontua da, saiatu gala ekiditen guardeak eta bueno, bila etortze jakun jendia, eta hartzen dituzu, eta, bueno, bata besteren kontra, heltzen dozu tirokada bilen guarda bat, eta beste bati tirokatzen dotzazu, eta saiatu da laborategitik ies egiten. Básicamente, da laberinto bat izan. Mekanika batekin, ez? Bultzakadak ematea. Bai, bultza eta heldu. Bultza eta heldu, básicamente. Eta, bueno, eta gero bota. Bai, da bastante hori arte estilo oso berezia dauka, bai itxuran, ez, grafikoki eta kolorean, eta baita musikan aldetik, musikan aldetik jazz musika sartzen da jokoan, ez, eta iesaldietan sartzen da topera. Bai, igual, peria ezin dugu lentzun berton. Hori da. Baina oso ondo da, osentxu horretan, azkenien adibidez baterizen tamborran musikie, dinamikoa da, gu jolasten goazen egin aldatzen doa, orduan, esan leheke ja badauz oinarrizko doinu batzuk edo, baina gero gu goaz musiki sortzen, gure... Nei baldin badozu, lande ere, 5 minutu, 5 segundu ipingileik kantu bat. Badago olako Devolverreketeko bere YouTube katien, demo moduko bat, ez da demoa ez zu jolastu, baina erakusteko ez, jokuen funtzionamendu, Orduen, bilatzen baduzu salto baten, jarri hori. Bueno, pingaran, zuk notizian ipingita daukasuna, baina nahi baduzu, pasatzen baldin badoztazu, zuk esan doztasun bideo hori, ipingiko dut hori eta zuzenean. Bitartean, ikusten dozu ez. Nola dien pantaiak. WMRLRek komentatzen du txetean, ez da benetan ikusten, Damian. A ber, ez da hiperrealista, baino garbi ikusten da segertatzen da. Baina gure entrenatutako begien dako baita, ez asko. Esan nahi dut, ez dakizen puntutaraino ume batek hau ikusi, eta ume bat, esatutan barrutoti bera, eta jakingo leuken zer gertatzen ari dan, ez? Agian bai, ez dakit, igual oso ino sentia nahi zentzen. Igual alako, ez, formaneko simplikaz eta ulertu leke, bai, ez? Baita, ez dakit, baina, bai, bentsat guretzat, niretzat bentsat, super violentua da. Pasatu eztazu? Bai, bertan diko zu ikustero. Nondik? Bertako txatetik diko zu amentxe. Bale, ontxe. Zuzeneko kontuak. Bale. Bai, hori igual aipatzi erren, ez? Itxulpena bera pezien erabili aldala, ez da switcheko berzina dagoen arren. Eta, bueno, fitxategizek Josu Igoan bertan GitHubien topeko dezu ez, errazau bilatzeko igual gamerauntzako webgunien bertan blogien deko zu ez, eta euskarazko jokuen zerrenda. Soinuak inipiniko pizkado, bale? Hori da. Gero YouTubeen igual kontu eukidako da. Ero gukitzain dako dugu pizkat. Segundu batzuk eukiko dugu, Ez dela copyrighta saltatzen badauken, no? Bueno, hori ez, pizkat improvisazioa. Hori da. Eta ikusten dena. Azentxurretan oso guai dago, bizitzan, Horrek erakarrezte gehizen, eta jolasteko goak emoztez, benetan. Bai, berezia, eta oin euskaraz jolasteko aukera, ez? Hori igual bereziena. Hori. Ez dakit ez lagadoten, baina itzulpenean bai dare euskale abesti edo taldei referentzi batzuk. Eta gero, bueno, pezerako bakarri dala, ez? Eta bai, ze komentaria, ez? Referentzia goi buruz, Lander. Ez hori aipatzen dabela berak igoak, ez? Itzulpenien, bueno, testu originalak askotan beste abesti batxuri referentzia ditzen dutxila eta jazz mundukoak. Eta, bueno, bera saiatu dela batez be, hori euskal taldieri edo abestizeri hor sartzen aditzen dabe moduen. Nahiko lokalizazio saia izan dela aipatzen dugu, baina gogoak probetako bai. Hori da. Aukera bikaina. Ipaut. Eta gogoratu hori, batez ere PC-an erabilelezkela momentuz euskaratzea. Eta fitxategia gamerauntzian edo Josuren Igoaren webgunean, ez? Dauzkagula, GitHubean. Hori da. Hori da, eta oin nahi baldin badozea, amaitzeko albiste labur sortatxo bat.
Bai, nahiko txu dago segitzen oraingoan, baina harin paseko gara honetatik. Oso ondo. PC-ko jokalarizek laster ikusko dabe PlayStationeko urrengo bideojokue. Horizon Forbidden West martxoak 21 estreneko da Steamen eta Epic Gamesen. Bueno, ez pagosun ezagutzen da Horizon Zero Dawn, oin urte batzuk PlayStation 4-en estrenezan mundu irekiko jokuen jarraipena, eta PlayStationen 5 eta 4-en estrenezan hause, Forbidden West 2022 PC-koa jasoko da bena da Complete Editiona, eta, bueno, zertakar honek oinarrizko jokue, eta gara parte Burning Source deitzen den espantzinoa, nahiko handiz izango zala. Orduan, bueno, grafikoki oso joku potentin aurren gauz, mundu irekikoa, alako, etorkizun apokaliptiko baten kokatzen duzku. Gizadiz pikutera junda, naskarra zati erren. Eta alako dinosauro robotiko batzukaz bizi da ja suntxituta dauen mundu baten, ez? Honek kontrolatzeko aukeri egongo da, apurbete Zelda, Breath of the Wild kutsu hartzen dugu bai, erramitza batzuk ez eta bar. Hemen bigarren joku honetan urazpiko geuzak bezartzen dabez, kalekuek, mekanikak eta bar. Eta, bueno, PC-ko bertsin honek, hainbat hobekuntza guko deuz, atal teknikoan, prentsagarrien PlayStationek aipatzen deuz, Nvidia DLSS 3, azken bertsinoa, FSR, Intel 6, Nvidia Reflex, balako geuzadak sartuko dauzela, pantalla zabalantzako eta super zabalantzako euskarri ze, monitore iruko itzantzako euskarri ze, eta, bueno, alako oiko kontutxuek, bueno, beste berzino bat, beste port bat jasotzen dugune PlayStation aldetik PC-erako, eta iolan jarratzen da ben. Momentuz, horrentzun dugu zain bat filtrazio da zurrumuru eta bar, horrek konduzen Ghost of Tsushima, Demon's Soulsen remake, espero dut inoz Shadow of the Colossus eta lakoak jasotzi, PlayStation aldetik, baina, bueno, purke bagoaz jasotzen. Shadow of the Colossus eta baita zela da, joen jate torriko, Iko. Baina... Iko, euruko. Ez, eta aurrekoan egin zeban, gamerontzian zabaldu zinean, baina The Last Guardian fomitu guedan, guabokek egin zebana euskeraz, kristonetako reportajea. Eta The Last Guardian bepentzau jaten sala, ostra, oso potentia, eta azkenean Shadow of the Colossus eta beti, ez dakit, erakartzen daben jokuak izan die, ezin izan ditutena jolastu, eta hau, Horizon, jolastu izan dut, ez jolastu, eta daukat oso pendiente, kiston gogoa daukat, lehengora, ibiltzeko. Bai, bat ez bera, mundu egiko salintzat, ni apurtxu eta oso gitzi. Horizonen esatezu, Damian? Bai, hori da. Bai, ni hemen ibilitan hau. Forbidden Westen. PlayStation 5-ean, eta egia da, jolasatzitzea dela gustatu, baina ez jolasatxarra alako, baizik eta igual, mundu irekiakin pixka saturatuta negoelako momentu horretan. Ja. Baina ez jolasatzela espektakularra da, grafikoki oso ondo dago. Breath of the Wild egin batera atera zan, joku hau. Oso zea ondo sentitzen da fluidez eta oso ondo dauka. Itxura da bentsat zaukan, jolas oso onda izango zela, nahiz eta tilinetzin egin jolasa. Eta niri gero, estenak, ez dakit, kombinazioak naturak eta teknologiak eta robotak eta hori pilo bat erakarri nau, beti hornek, estilo honek, eta oso txukuna, ia aukera daukagun probatzeko. Bale, aurrera goaz, nebo desun albiste laburrekaz. Splatoon 3 hainbat bider aipatu dugu gure irratsaioan, ja oin denpora bat kaleratu zen. Baina jasoko dugu bigarren espantzinoan dize, Side Order izenagaz, otxaiako gota bizen estreneko dela baiestatu dugu Nintendok. Berritxasunek dator, izango da batez be jokalari bakarrentzako kanpaina, egize da Nintendo hainbat egunerak eta atara bezala doakoak, multijokalari zeri gatzata piperra moteko, baina historize bedeko jokuek eta hainbat elementu nagusi, eta horretan arrataztuko dire bigarren espantzino negaz. Desberdintasune edo aldaketa esanguratsuena da roguelite elementuek gehitzuko dutzezela. Egizan roguelike munduen sartunde, hori zeda ikusko dugu apurbe, eta alako torre bat ikusko dugu, Spire of Order deitzen dan torria, eta hori igotzen hasiko gara, hori zingo alburu nagusi ze DLC honetan, pisu edo solairu bakotzien erronka desberdin topeko duguz, behin hori gain ditute, alako ordainsari ze edo abilezi berrizek emango dozku ez,
Eta ganera, urrengo solairu beltzerakoan guk autotuko dugu zailtasune, ez? Eta zailtasunen arabera, altxorro biek lortzeko aukerari egongo da. Orduan, nahiko DLC politxe izango dela moten dugu, gauza pilo bat egaz, eta Splatoon saliek eskertuko dagoena, segurenik. Bai, jolaz hau, garai bateko eukizun booma ez dauka, baina imaginatze dere komunitate eukiko dula, eta DLC bat jasotzea, gustora hartuko dutela, gainera zerbait ezberdina izan ez DLC. Hori da, bai. Nik eskertzeo ganera jokalari bakarratzeko kontuk izen da, egizera Splatoon bera multi-jokalari zizun dut egon dela denbora luzez, eta gauza pilo deko zentsu horretan. Arritxu utxin dozte askotan ikustiek. Egize da, askotan epatu dugu hirugarrena dala, bigarrena oso jarraipen, kontinuista, eta orduen bertako gauzak berreskuratu eta hobetxia izan dela bakarrik. Baina, nahiko itxurosoa da, tiro joku ez izeteko Nintendo aldetik oso ondo dau. Orduan, posteste bentsete mantentzie eta eguneratxe jarraitzi, ez dalako gauzakaz. Bale, Splatoon atxin itzitze Dragoi Ballara pasetan gara neba duzuen. Ja, epatu gendu noin aste batzuk uste dut. Budokai Tenkaichi 4 izango zana, ez da holan deitzen. Dragon Ball Sparking Zero deitzuko da Tenkaichi urrengo atala izango zana. Eta, gaur goizien bertan ikusi dugu bidizio barrize, trailer barrize. Bertan, Son Gokun eta Vegetan ardaztu dire. Borroka joku, anime fighter estiloko borroka joku izango da. Hau da, borrokalari zen atxien kokatuko da kamarien, nahiko kontrol simpliekaz, borrokalari da nahiko antzekoak, espezialak edo eraso berezizek etxi oso horreza da. Baina, dire batez be joku ikusgarrizek eta egiz izan honek grafikoki behalako izango dela moten dugu, ez? Nahiko potentie, Dragoi Ballan estiloa jarraitzute. Eta, bazire batez be trailer honetan Son Goku eta Vegeta erakusten, euren ibilbidi ez, alkarren arteko borrokakaz, eta bai transformazioak edo goikerlari mota desberdinek erakusten. Da hor ikusten da, Super Saiyan bat, Super Saiyan jainkoa, hor pila ikusten dire. Ez da jetera heltzen edo bentsat momentuz ez da berakutsi. Baina guztire, 24 pertsonaia desberdin osatzen dabez Gokun eta Vegetan artien, holan aurkeztu dabe Bandai Namcokoak, zuzenien zerrenda jarri dabe, esan ez, zentzuk izango izen lehenengo 24 pertsonaizek, eta dana dire Gokun eta Vegetan arteko forma eta, aro desberdinetako, pertsonaizek. Baina, orokorren nahiko itxura ona, ikusten dabe bai beste hainbat borrokalari egongo dizela hor, ikusi duguz askar batien, Satanko, Yamcha, Krillin, Trunks, Mr. Satan egongo dizela, betiko danak. Eta hori zera apurbet Budokai Tenkaichi jarraitzen bina, ez? Pertsonai mota desberdin piloa, uste dut, 376 pertsona joki bazela. Jode, beste daude. DLC barik ez ezebez, eta gaur egun gehiago dire. Osake, ia DLC-en kontu ezelan jorratzen da gaur egun, espero dut ez egoti eguz asko, seguro gongo dizela, ze holan ikusi dugu Xenoverse eta alako jokuekaz. Baina, Budokai Tenkaichi oso saga maitatu izanik, laster ikusko dugu barriro bere itxulerie, PlayStation Post, Xbox Series eta PC-erako. Eta jarraitzuz, pasan hastien, aipatu genduen bideo joku arrakastatxo honetara buelteko gara, Palworldera. Salmetak jarraitzen dabez, jaztakit 8 milioiek, 7 milioi gaintxu bada esan. Astea ziren 8 milioi zauden. 8 milioi, hori da. Hori da, orduen... Astea ziren ez barkatu, ustiralean zauden 8 milioi. Aste ukaran ja, igual amarrela iritsiko ziren. Igual bai, ez dut ikusi besterik egizizan, azkar baten lako atope. Kontu da, garatzaileek, hasi dizela apurbet, eguneraketak eta zuzentzeko gauzak aipatzen, ez? Euren ibilbide horri ze edo roadmapa erakutsi dabe. Eta, kontuten hartu bigul, oineko sarbide goiztiarren dauela, early accessen. Eta orduen, topera da bizela, ez? Lehenengo eta behin gure da bezin nahi da, batez be, arazo edo akatxik handizenak zuzendu da, konpondu. Eta hortik, mugimenduen eta alako gauza oso nagusizetan hobekuntze sartun, batez be, gure gure Pokemon honen adimen artifiziala hobetzie, eta etorkizunera begire, hainbat gauza aipatu da bez, PvP egongo dela, ez? Jokalarizen arteko borrokak, hori justo horri buruz egon ginen aberretan aurrekoan, ezken dure oso argi ukin. Jokua maitzerakoan, ez, topetan ondo guzen etxai nagusi handizek gehitzuko dabez, crossplay gehitzu gure dabe,
zerbitzari batetik bestera aldatzerakoan, esportatzeko edo migretako aukerako betzie, irla barrizek, pal barrizek, etxai gehiago, teknologia gehiago. Orduan, nahiko orokorra da, epatu da bena, baina, mentxete asmoa badeki, ez? Jokue handitzen juteko eta hobetzen joateko. Eta bai, epatu behar dut, Europan esan gendun ez dauela Xboxen, eta bai badau, kontsolarako deko gule bai. Arritzu utzien duztela, ez? Justo Japoniarrak izen da, Xboxerako bakarrik atatia. Kontsolatan zan nahi. Ja, baina igual PC-en aterata, Xboxen ateratzen nahiko antzerakoa da, imaginatze Windows. Xboxa behetik Windowsen antzerako zerbaiten ejekutatuko dela, hortaz. Ez dakit, nik azteukara hontan probatuet pixkat, Game Passeko lainoan bitartez, ordu betetxoat ibili nintzen. Eta iazan harritu nintzen pixkat, zen nahiko ondo zabeien lainotik. Enun gauza askorik egin, pare bat pal harrapatu nituen eta etxea pixkat eraikitzen hasi nintzen. Eta, ematen du. Grafikokin nahiko potentea da, konparatzen badau bere konparatzeko daun jolazakin, Pokemon Violetakin ibilitan agona. Arrasatu iten dio Palborrek. Unreal Engine lauan dagoen da, eta diferentzia handia dago. Eta gauza asko nahazten ditu, aurreko batean esan ginen zen dela Pokemon mundu irekia, Breath of the Wild esan genuen baita ere, soinuak eta gogorazten dutela batipat, Ark ere bai, esan genuen baita ere Elden Ring eraikin batzuatik, Gero, karakterren itxura da gogoratzei pixkat kartun estilo horrekin, Genshin Impact eta hauek, ez daukat estilo berdina baino zanet, olako kartunak egitean jende asko erakartzen du baita ere, horrelako zerbait zan lehitkela. Eta gogoa daukat etxea itzultzen naizenean nire ordenagailuan instalatu eta probatzeko zehamen mandoakin bakarrik bili zaitezke lainoko jolasetan eta orduan nahiko nuke probatu teklatuta xauakin eta demora gehiago eskainita. Eta multiplayerare pixkat, norbait aurkitzen maet ibiltzeko, agian eman ikusteko zen moduz. Eta, notizia honekin relazionatuta, eta, dano galdetzen eginen, ez? Nintendok, ez dauka iritzirik honen inguruan, aurreko astean aterazun Nintendok komunikatu bat, ez zuen adirazten zuzenean Palworld jolasa bera, baina esaten zuen gertuko egunetan jolas bat atera zala antzekotasun handia zaukana Pokemonekin, eta bere nola esan dute zati edo arlo juridikoa aztertzen ari zela hor ikus derechos de autorran urraketa bat egon ziteken, hori da. Nik entzun detenez, irakurrietenez, nonbait ez dakitegia lan, baina irakurrietenez, palak diseinatuak izan omen dira zea erabiliz, inteligentzia artifiziala. Eta horregatik izan ote ezaketen antza zeakin, hainbat Pokemonekin. Hori epatzen euren eurreko jokuetako bat, justo AI ez dakiz zer dizan, horren abiltzizara apur betez, adimen artifiziala eta bar. Da horren arire esaten bien hori. Nik uste zuzenien hartu da bezala Pokemonak, eta bela naste bat ez, adimen artifiziali barik, eurek hartu da bezala da bezala, eta listo. Baina Nintendon, prentxago hori baiz izan apuruet, justo, asko komentetan bien, ez? Ja, izteko baketan, ez idazteko mesedez sale gehiago. Badakigu, existitzen dela, egingo dugu zozer, baina ese monturra gehiago mesedez. Ze espien ezer argi izten, eta ez dagoen bihar izen bez, alako ezer argitaratzeko orduen. Zentipen hori emozte. Benetan harritzen hau, ikusietena baitare Pokemonen hainbat zale, kasi enpresa honoi zuman nahi izatean, tani pentsatzen baino zein. Eduiak, ez, garatzaileri, bai. Amenazak eta bar, ez? Eta nahi pentsatzen baino ez, baina zinporta zaizue beste bat kopia bat atera du. Hala baldima da, Nintendo bauzka abokatuak eta epaiketa batean erabakiko da, baina zuri ze afektatzeizu. Eta ez da zoi Pokemonen, jolas askotan ikusten dut, eta baita kontsolan gerratan,
favorez, tio, enpresa baten borroka aldea izate egiten, eta enpresa horrentzat zu zenbaki bat besterik etzea. Eta hori danentzat ezatet, Nintendorentzat zenbaki bat zea, PlayStationentzat, Xboxentzat, PC-ko Steamentzate bai, PC-ko komponenteak ditu nantzate bai. Enpresa guztia handia hauentzat zenbakia besterik ezkia, hortaz. Nik ez da batzuk zehatik defendatzen duten beraien ama izango alitzateke bezala arriskuan dagoena. Ez da, aluzinante iruditzen zait. Bai, batez be hori, ez da, besti sortzaileri hor edo zer motatako gutunek eta hor bidaltzen, bazken ez dakit hori dago. Hau da, gauza da, azarratze izan horretzak edo zare sozialetetik, baina gero, ja, limite hori pasatzen dezunean, hori ja, surrealista iruditzen zait, eta benetan psikiatrikora ez da, baina psikologora juteko moduko jendea. Bai. Nik egiz izan ikusi duten agaitzik, ez da nire joku moti, benetan, horre, bidali neban ez, Telegrameko taldera tankin bidize bat, eta batez zala baliabideek azibiltzi, ez? Lortu baliabideek hau sortzeko, hori sortute, lortu beste baliabide barrizek, urrengo pausue sortzeko, eta bar, ez? Eta, momentuz behintzet, gero igual, amaieran oso joku ona izango da, baina early accessien ez dugu tasmoniko lako. Bueno, eskenean da justo, esela, osea, denbora pila diozu, eta... Jola zonak ez dia, baina adiktiboa dia de cojones. Bai, denbora jaten dabe, eta denbora eukin biozu jateko. Horia. Bai, oso arriskuan. Doble Molerek komentatzen da, Nexus moden zeren Pokemonen eskinak ipintzeko modori, itxuridan eskendu inomen dabe. Bai, Nexus Molerek esan. Hori gendu Telegrameko taldi eme bai, eta bai, ez dabe, bilurreukin dabe, ez Nintendo ganako, da zan dabe, ez kendungo dugu, eta listo. Hori da, azkenin apurri pase dana. Logikoa, Nintendo ez da duzain, olakotan. Hori, dana dakite Nintendo nola zeiten du, jokatzen du, bere zizan deziztakin, hobez arriskatzea. Bai, ez da bere nintzen kontrastu zuen goze besta, listo. Bai, Euskalo, a bere, Pokemonak eukitza, igual jokuak kiston arrakazte eukiko eta iraune ingo da, baina niretzat, New World eta olakoak bezala, pixkat dauka itxura, nere ustez bera itxekua. Gero sekula ez da jakitzen, Bai, iralako jokuek zuzeu alegindu bierzarela, ondo pasetan, edo badekoz tresna batzuk ondo dauzenak, baina azkenien gehiagoen porte duzu ibiltzie roleplay, lagunekaz, ondo pasetan eta bar, alegin hori bierdozule hori dana osatzeko, joku ebera ondo dauela baino, ez da? A ber, eukiko da bela arrakazta, baina nire ustez, geratuko da talde konkretu batean, igual nitxo batean hor denbora bastante, exito relatibo batekin, ez? Gaur egon ez begiratzen, da Ion Online, ez da gizien bat urte dauzkan MMORPG horrek, ez da oso ezaguna, baina badauzka 2000 jokalari egunero. RuneScape zaharrean oetik jende barbaridadatik ditzen da. Hori zaten, eta kriston arrakazta doka jokuak? Bai eta ez. Ez? Da pixkat hori. Segun, zela ikusten dozu. Baina niretzat hau pixkatortik geratuko da, niretzat ez da izango beste Fortnite bat. Ez gentzin bat bez. Ez gentzin bat bez, Ez dara. Hombre, gezin beralde deko nadabe bai, doako dala. Eta gero deko zela mikroordainketa, kausaskor, ez da, sari txeketa bar, botinek. Horregaz da biela likatzen, eta bai. Ez da izango, ez talduko pare horretara. Eta importantea bai Genshinek eta beta Fortniteek gaiu mugiko horretan, telefonotan da, ibiliz zaitezkela. Askotan, obiatu iten dugu merkatu hori, baina merkatu hori oso potoloa da. Esan erabiltzaile kantitate aldetik. Eta ekonomiko dire bai. Bueno, norbait erabiltzaileak galdetzen dozku, hemen zuzenekoan, ia jokoak merituak dituan, berez, edo estetika gaitik bakarrik egindan ezaguna. Nire ustez, batzen ditu joku desberdin askoren gauza onak, bai, ez? Ez bakarrik hori. Eta ero, esan una. Hau da, Pokemonen zalea gara eskatzen urteetan mundu irekiko jolas dezente bat egin dezaten. Nintendoko ez du egiten, etorri dira batzuk Pokemon ez dute izan, baina antzerako gauza batzukin. Jendeak eskatzen zuna zan, orduan jendea horra junda. Ez da aukokako lan formula. Jazta, jendeak zeskatzen zuen, usaiten zu, eta listo.
izin da ordu apurbet, eta hori talde txiki batekin da, hori atxarrena, azken finean. Ja. Game Nire ustez... aldotxesun etzan, ez? Jo, bale, talde txiki zeda, igual ez tozo itxutelako busaketzen, baina azke zaitzak izela gaur egun... Nik uste Game Freak lotzatan lagadula, honek. Ze ja inazeptablea. Leheno inazeptablea baina zan, ja ikusita. Bueno. Eta, aprotxatuz nahiko nuke albiste txiki bat sartu. Azteukara honetan egon da Liverpoolen Pokemon Scarlet eta Violeten txapelketa, ez? Munduko jokalari honenana. Eta kriston polemika egon da, ze parte hartzen naizian jokalari pila bat kaleratuak izan dira. Eta Pokemonen barruan, bat alde kompetitibo eta horren artean, bastanteko krisi bat ireki da. Hortaz, ematen du Nintendori zirkua jarri dula eta enanoa akazten zaizkiola. Nintendo justo alde kompetitibo hori ez lehiakorra azte ondo zain inoz. Beti ondira arazo piloa, Smash Bros. Egaz adibidez, beti bildiror borrokan, txapelketakaz, komuniari esan jubarik. Nintendo jolas oso onak egite ditu, batzuk ez, baina mentalia dauka oso jende zaharrana. Orain dela 20 urteko jendearena dauka. Eta ez dira aktualizatzen gaur egungo galdetzen ez zergatik izan dien kaleratuak. Bale, zergatik izan dian. Pokemonak azteko, behar ez dituzu askotan, nola esango da nuke. Pokemonak jaio berrizate dituzu eta bere estadistika perfektuekin ateratzeko. Prozesuari legalki itema ezu denbora izugarri hartzen dizu. Ez da zaila, baina denbora izugarri hartzizu. Hortaz, jende guzti honek egiten zutena jokale profesional hauek denbora hori aurrezteko berez programa ilegala dianakin erabili. Ez dute tramparik berez egiten, zoik egiten dutena denbora aurreztu ez jarduteko egunak edo asteetan Pokemon bat lortzeko ez da iztika honek. Hori da, EV-Training eta gauza horiek. Horiek azeleatzea dituzte programa batzukin berez Nintendo gauzateuna ilegala diala, baina, jartzen bai izkiote Pokemon batzuk ateratzeko, talde hon bat ateratzeko hilabetea behar dituztela. Karo, hori da arazoalen egota behin, ez? Aukera hori badagoen eruteko zure Pokemonan alako txapelketatara, eta Pokemon horrek lortzeko horren beste hortu sartu biherrien azkarrago etxeko bideo bat badagoen. Gero garrantzizuna bertan pasetan dana dala azken finien, ez? Hori da. Bertan, nire ustez azkenean, ez, olako txapelketetan be, eskera betikoa, lola bezala. Barak egon behar baldintza berdinetan, partida bakean. Claro. Ez que bestela olako gauzak bultzatzen dituzuzuk. Hori gertatuko dan zerbait da, seguro. Eskenean dano joan behar pertsonaia perfektuekin. Hori. Partida da. Perfektakin jumartzea. Eta denbora aurreztea baldin magozu, aurreztu dituzu. Eta errekik egin daen komentarioa Fortnite-ek etarako dela Palworren antzeko zerbait, ez dut uste. Ez toka eser ikusirik. Baina, igual txiste bada, eta igual bai. A ber, Lego Fortnite horre egonik. Eta Rocket League barriz lasterketana. Lego Fortnite da, Minecraft baino Lego kenen da. Hori Fortnite dia Robloxen bihurtu da, tambarrun joko. Osa, que ya partidak, ya está... Zela da Battle Royale. Battle Royale bada, baina beste mila gauza. Baina, duzu dago zu kanpoan nolako pasarela bat, eta gero sartzen zan nahi bozu. Vale. Ja Fortnite beste gauza batera evoluzionea da, bai. Ja. A ver, ia nola jakin da ben hori, ez? Ez da gitaritz zuk irakurri dozun, o bakizun? Usten dut Pokemonak identifikadore bat ematen dutela, berai, metadatotan, eta hortik antzematen dela trampaindakoa da, no ez? Ez dakit exactamente nola, baino, bakit jokalarik bazakiten, antzeman dezaketela. Ja. Ustet, txapelketa batzutan alde batera begiratzen dutela, baina ofiziala izan da. Ez dakit, asko ez dut ikusi, baina enteratu iniz notiziaz. Dagoan test antidopin edo ez, txapelketan? Bai, horrelako zerretazken finean. Hori da. Oso ondo, ez dakite, azkenengo albiste txikia be uste dute garrantzitsu gala komentatzeko ez? Bale, harin batien komenteko dugu ez? Geur pantaiak euskerazi esker konturatu gara Sonic Prime ez? Ja, bi denboraldi eukideu, soin estrena 3. Eta 3. hau be aurreko bizen moduen euskeraz estrena dela ez?
alako Sonicen unibertsoan gidatutako histori bertseko dozku, multibertsoakaz, bertsio alternatiboak eta bar. Nahiko txukuna animazio aldetik. Eta, bueno, bertan diko zuen Netflixen ikusi leike, orduan bertatik diko zuen euskeraz entzuteko da ikusteko aukeria. Ba, bueno, etxeko txikien entzat eta agian ez txikien entzat ere, una serie bat. Bueno, bai, ez dakit, nahiko exite ukido, nik ez dut ikusi, baina, bueno, Sonicen pelikulak nahiko txukunak izan dira, ez dakit hau maila berdintxoan dagoen. Baina, bai, polita da, olako gauzak euskeraz eukitzia. Así que, ez dakit, zorionak baita panteak euskaraz egin daben apresioa eta emaitze gaitik. Eta, a ber, ez dakit ikusteko asmori daukazuen zuek. Ikusteko ikizien bat ala, ume txikiz izan dute, ez da zorik erakartzen. Bueno, Sonic orogoren bai. Ez da desagutzen, Ba, nik pelikulak ikusi ditut, txikiak ikusi ditut, baina egizia esan nire guztau jat. Eta urten irtetzen da gabonetan uste dut irugarren zatia. Eta, bueno, nire gogoak enjoan naiz ikustera. Egia esan behar baldin badut, gehiago guztau jat Sonicen pelikula, bigarren adibidez, Mario baino. Pertsonalki. Baina badeki mamirik heldu entzat bebai, edo... Bai, entretenidoa ikusteko. Ez da sorakeri bat, baina oso errez ikusten da. Eta, bueno, igual, referentzia gaitik, ikusten da zu gaitazuk errezago. Nire kasuan, marrazki izena normalean ez aski gustatzen, oso. Bueno, pelikulak ez die marrazki izenetakoak, Ja, horretik gutxea gustatzen zaizkit. Bueno, vale. Ez da, pertsona normalekin eta gero CGI. Bai, Jim Carrey dago, ez? Bai. Gero Sonic ere etzait hainbeste gustatzen, esan dezakegu. Eta gainera pixka da aurrentza baldin bada oraindik gutxiago. Pelikulak ondo dare. Esaten dut, pelikulak ondo dare. Ni behin naiz animazio oso salia, eta pelikulak Sonicenak ondo dare. Normalean animazioa gustatzen. Doble malerri gustau jako. Animazioa gustatzen bazait izaten da pixkat helduen zara begirada ona. Cyberpunken, Edge Runners, eta Arkane, eta hauek. Ez izango helduentzako gala, baina umeentzako bideratuta ez da honen. Nik Edge Runners ez dut uste umeentzako da, nik. Ez, inundik inora. Ez da. Ja. Bueno, heldu gara konturatzerako amaierara. Bai, izten joan beharko dugu, eta mila esker, komentatzen eta entzuten egozaten guztioi, eta datorren astera arte. Ja, 76. atalakin etorriko ga, eta ikusiko dugu zer egingo dugun eunera iristean, baina tonto, laizte bertan daukagu, Hori da, bai. Bueno, ondo ibili, eta datorren astera arte. Agur. Agur.